Gaurkoan, osasuntsu eta pozikeko programa berrian, malgutasuna eta mugikortasuna zertarako dira garrantzitsuak. Bueno, horretarako Maite Lazkano erizaina dugu gurekin eta berak lagunduko digu. Orduan, Maite, gaurko gaia, malgutasuna eta mugikortasuna. Hau, bai, badakigu zer den, ez? Eta nahi egia da yoga eta pilates oso modan daudela. Baina, egunero egin barko genituzke? Egunero, nik adibidez, kirolaria naiz, eta batzutan ahaztu egiten zait. Baina bai, egin behar dela, edo gomendatzen dute, bai, ariketa egin eta ondoren egin behar direla luzaketak. Bai. Eta beti ariketa egin eta gero? Edo adibidez, goizetan egiten baldin baditut, edo gaueko azken orduan, hori ere nahikoa da? Edo... Ona da, azkenean luzaketak egitea, nik adibidez, luzaketak egiten ditudanean, oso ondo nago, nire gorputza, bai, sentitzen du, eta adibidez, nik ariketa fisikoa egiten dudanean, bai gero, normalan egiten dut, igual 15-20 minutu, baina gero igual, bapatean egun ematean ez dut ariketarik egin, baina ez dut benga, luzatuko dut pixkatxo bat, eta zure gorputza eskertzen du, ez? Eskertzen duk pilo bat, bai. Eta gero adibidez, hori lan oso sedentarioa duten pertsonentzako, zergatik dira garrantzitsuak? Azkenean zure postura eta zure gorputza dago igual, postura batean, igual, 4 orduz, edo ez dakit, eta behar da luzatu, zure gorputza luzatu behar da, eta orduan postura aldatzeko, ez, ona da. Atxeden aktiboak beraz hartu beharko genituzke, ez? Bai, luzatzeko, pixkatxo bat ez, burua, tal... Lepoa, ez, beti karratzen. Bai, lepoa, karratzen pilo bat. Eta zer otura dago, hori malgutasun eta mugikortasun luzaketa horien artean, eta gorputzeko edo jarrera posturalaren eragindako min horiekin. Bai, azkenean lesio eta min asko agertzen dira posturarengatik, ez? Postura txar bat hartzen dugulako. Orduan, malgutasuna eta luzaketak laguntzen dizu postura on bat hartzen edo ikasten duzu zein den postura hori kirola edo ariketa hori egiteko. Eta orduan, beti esaten dute, luzatzean tal, sorbalda zuzena, hankak tal. Eta orduan, hor ikasten duzu pixka bat, nola gorputzaren jarrera nola izan behar den, hori, min eta lesio horik ekiditeko. Eta gero baita ere, orain yoga eta pilates ariketa hauek, ez, igual hain modan ez zeutenak leno, baina orain bai nahikotxo, benetan eragina dute gure gorputzean, min hauek ekiditzeko eta... Bai, nik adibidez ez dut asko probatu, yoga bai probatu dut, baina niri marabila bat iruditzen zait. Pilatesa beti entzun dut hortik oso ona dela, jendeak egiten duela gainera gustuz, eta bai, azkenean posturarentzako justo yoga eta pilates oso onak dira. Zen postura asko mantentzen da eta mimatzen da postura. Azkenean yogan ez zaude egiten sorbaldarekin horrela ez ariketa, zaude errekta, zuzentik. Bai. Eta ze akats egiten ditugu, ze ohikoak akats egiten ditugu horrelakoak egiterakoa? Hori, azkenean zuk igual ez badizute ondo irakatsi, jartzen duzu gorputzaren ez jarrera, zuk nahi duzun bezala. Eta orduan hor bai makurtu egiten da sorbalda, edo ez dakit, ariketa ezberdina daude, baina igual ez dituzu jartzen belaunak ongi, gero kaltetzen dituzu. Belaunak joan behar dira pixkat zuzen gure oin. Eta ez dute 80 graduak pasa behar. Badira segun ariketa, baina bai. Eta nire geratzen zai batutan, ez, kaletik nijoa eta horrela txepara dut, eta mugikorrak ere, ez? Mugikorrek esaten digute goruntza, ez, eraman behar dituzela. Mugikorra nik uste dut min asko egiten ari duela. Bai, eta horietako gauza bat da, zaudela betiola, gero, gainera, zerbikalak eta bar asko mimatu behar dira, zen dira oso garrantzitsuak, bai buruarentzako gero gerea jendeak du buruko mina, sorbaldeko mina, kargak, tal, oso garrantzitsua da. Beraz, jarrerari ere
Erreparatu behar zaio, bai. Erreparatu behar zaio. Bai. Eta luzaketak, bai, esan dugula, dela nahiko onak ez, jarrera on bat ere lortzeko. Hori da. Ba, horrekin geratuko gara. Maite, mila esker eta hurrengo arte. Malgutasunaren eta mugikortasunaren garrantzia osasun prebentiboan. Malgutasuna eta mugikortasuna gorputzeko artikulazioak eta muskuluak modu eroso eta seguru batean mugitzea ahalbidetzen duten gaitasuna dira. Osasun prebentiboan garrantzitsua dira arrazoi hauengandik. Lesioak saihesten laguntzen dute, batez ere jarduera fisikoan edo eguneroko mugimenduetan. Postura egokia eta artikulazioen osasuna mantentzen dute, adinarekin lotutako zurruntasuna prebenituz. Mugimendu askatasuna eta bizitza autonomoa luzatzen dituzte batez ere adineko personengan. Estiramendu arinak, yoga edo pilates bezalako jarduerak malgutasuna eta mugikortasuna hobetzeko oso eraginkorrak dira. Mugitu gabe egotea sartzea da, beraz, malgu mantendu. Zuntza da, gorputzak digeritu ezin duen zati bat, baina digestio funtzio garrantzitsuak dituen parte bat da. Orduen, digestioa regulatzen laguntzen du eta estetako mugimendua hobetzen du. Idorreria prebenitzeko oso ona da eta estetako osasuna mantentzen laguntzeko oso egokia da. Zuntzak asetze sentsazioa ematen digu, otordu artean mokadutxo kaltegarrien beharra gutxitzen da, eta hau bereziki lagungarria da pisua kontrolatzeko edo gehiegizko jatea saihesteko. Nondik lor dezakegu zuntza? Fruta barazkietan eta zereal integraletan batez ere dugu zuntzau. Ogi zuria eta arroza zuria beharrean, saiatu behar gara arroz integrala, ogi integrala aukeratzen. Gero fruta jateko garaian, saiatu behar gara fruta bere azalarekin jaten, hemen dagolakotz zuntza. Eta gero txia eta linoaziak ere oso gomendagarriak dira, esteetako funtzionamendu egoki baterako, eta kolesterol maila murrizten laguntzen digute baita ere. Ura edatea ere oso gomenigarria da, gure esteen osasunerako. Zuntzak ondo funtzionatzeko ere bai, zeren honek likidoak behar ditu esteetan, garbitasun egoki bat emateko. Orduan, zuntze gehiago jaten bali badugu, ur kantidade maila ere handitu behar dugu. Gutxienez, litro terdi, 2 litro egunean eratea izango zen egokiena. Gorpuen atxaketa. Jarriko gara, eta egin dugu beti errazagoa egiten da, pareta batean edo barra batean, pixka bat apoio bat jartzen badugu. Izango dugu, saiatuko gara egiten estensio osoa, eta saiatuko gara jartzen pisua behatz lodietan. Ez kanpora joaten, baizik eta behatz lodian mantendu hor, garrantzi asko duelako behatz lodiaren indarra. Gora eta behera, saiatuko egiten beti erritmo motelean, kontrolatua. Gauza bera egin dezakegu, hanka batekin bakarrik, intentzidadea handitzeko, eta intentsitate gehiago emateko egin daiteke altura baten gainean. Bai bi hankekin batera edo batekin bakarrik. Ariketa hau egiten dugunean belauna zuzen dagoela, normal egiten dugu lana batez ere enfokatuz gastreknomian edo bikietan. Dijoa da muskula dela hemendik eta jartzen da belaunako artikulazioa prestatu egiten du neaino. Eta nahi badugu egin lana inziditu soleoaren barnean, egingo dugu orduan belauna pixka bat flexionatuta ukita. Momentu berbera da, baina mantenduko dugu flexio bat belaunean,
eta orain dugu bakarrik soleoa, edo, bueno, bakarrik ez, baina fokoa jarriko dugu soleoan, zeren belauna eliminatzen dugu ekuaziotikan. Lehenik eta behin, erabiliko dugun material gogorra, kontuan izan behar dugu, hezurretan ezin dezakegula jarri. Hezurrak zeintzuk dira? Iliakoa, bizkar hezurra, okzipitala. Halakoetan ez dugu material gogorrik jarriko. Zeren ez da onuragarria gure gorputzarentzat. Ikutu dezakegu gure gorputza. Hemen muskula dago, hemen bai masaje egin dezakegu. Hemen ez dago muskuloa, bakoitzak jakin dezan non jarriko duen edo non ez. Baina, kontuz izan eta responsabilitatearekin landu ariketa hauek, denok dakigun bezala, gluteoa ipurdia da, ipurdia. Atzeko partean dago eta pelvis gainean dago ere bai. Alokatzen da iliakoan eta femurrean ere bai. Orduan, jakin behar dugu gluteoak edo tentsio askorekin egonen diren edo tentsio gutxirekin egoten badira. Nik tentsio askorekin dauden gluteoak lantzeko emango dizuet orain ariketa bat. Pilota erabiliko dugu eta buruz gora jarriko gara. Kuxina erabili edota zuzenketa egin buruarekin, igoko dugu eskerreko edo eskuineko hanka, nahi dezuten bezala. Rotazio pixka bat aldakekin egingo dugu barrurantza eta ipurdian jarriko dugu pilota. Nola aurkituko dugu gluteoa? Hemen aurrean, espina iliaka antero superior dagoen hezur prominentea dago. Hau izanen da. Guztiok ikutu dezakegu zeren eta besteak baino prominenteagoak dira. Orduan, ikutzerakoan, marra zuzena egingo dugu eta beheko partean jarriko dugu. Orduan, berriz ere, rotazioa kanpora eta han minutu bat egongo gara. Minutu bat pasa eta gero, eta ikusten badugu gure ipurdia edo mina, geneukan mina, lehundu denean, beste puntu bat jarriko dugu. Mugitu pixka bat. Eta saiatuko gara kanpoko partean jartzen. Hau da, hemendik jartzen. Ez gara oso barrura sartuko, zeren eta barruan sakroa dago, bizkar hezurrare bai, eta kontuz izan behar da. Jakiteko gluteoak tentsio askorekin egunean zehar izaten baditugu, froga bat egin dezakegu. Zutik jarri, edo egunean zehar zutik gauden momentuan pixka bat intro ikasketa egin, edo barrotikan pentsatu, eta nabariko dugu gluteoak tentsio askorekin daude, baldin badago hemen oiuelo bat bezala, tentsioa dauka. Baina erlasatuak egon behar dira, bestelaz eta gure lumbareetan egunean zehar tentsioa ere eragingo du. Gure kulturan kafea egunero hartzeko ohitura daukagu, goizea hartzen dugu lehenengoa, gero beste bat lanean, gero beste bat afalostean, eta egia esan kafea hartzea tranpa bat da, zergatik daukan sustantzia hori ez, kafeina denok ezagutzen duguna, egiten duena da gure energia
guztiz aktibatu, gure gorputza guztiz aktibatu, sistema simpatikoa guztiz aktibatzen du eta badirudi energia handia daukagula. Baina faltsua da, sustantzia hori desagertzen denean, egiten duena da efektu kontrakoa. Kriston bajoia ukitzen dugu, haua zabalka hasten gara, eta beste bat behar dugu dependentzia deitzen dena. Bilatu behar dugu beste modu bat. Ez dugu esaten kaferik hartu behar ez denik, baina ezin da erabili energia sortzeko metodo bat bezala. Bestela dependentzia sortuko da, eta gero eragiten du arlo askotan. Lo egitea eragiten du, kirola egiteko okerragoa da, gorputza toksikoa daukalako barnean, gehiegi aktibatzen garenean gainera kontzentratzeko gaitasuna ere txikiagoa da, aktibatuta gaude eta begiratzen dugu gehiegi ingurunea eta direz lanean ordenagailu baten aurrean edo lan konkretu baten aurrean ezin gara kontzentratu, estimulo gehiegi ditugulako eta gure gorputza gehiegi aktibatu dugulako. Kafea uzteak ere badauka bere prozesua, gizarte honetan ez gara kontziente zein eragin izan dezakeen, eta jendeak esaten digu, askotan kafea utzi dut eta gauean takikardiak eduki ditut. Hori esaten dugu ikusteko zelako eragin handia daukan. Eta jakin behar dugula oso ongi, nola hartu kafea, zenbat kafea hartu egunean, inkluso nutrizionista askok esaten dute, edo adituak diren askok esaten dute kaferik hartu beharko ez genukeela. Errebisatu behar dugu gure burua, zenbat kafe hartzen ditugu benetan egunean zehar, eta energia beste modu batzuetan bilatu, ongilo egin, kirola egin, lana ongi antolatu, eta bestela, dependentzia horretan sortuka gara, eta gero hori uzteak eta ziklo hortatik ateratzea oso zaila izaten da. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.